Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongietorriak gaurko saiora, apirilaren 20ko saio honetara. Asteazkena da eta zer izango dugu gaur? Alde batetik Izaskun Artigas aste honetan liburuaren eta lorearen eguna den ospakizunan egon zen, feria egon zen eta bestelako ekintzak nazioarteko eguna da, eta hemen Iruñean ospatu zenaren berri izango duzue gero bere reportaiarekin. Ondoren bi elkarrizketa izango ditugu eta bietan musika kontuak ekarriko ditugu. Bigarrenean solidarioagoa izango da, gero ikusiko duzue. Lehendabizikoan Nekez musika taldetik Jontzi Iriza bateria izango dugu. Biraren amaieran, azkenengo kontzertuan hemen Iruñean egin zutena, Lokatzetako Igelaren diskaren aurkezpen horretan, bideoklipa grabatu zuten, Bizi kantaren bideoklipa. Eta azkenengo kontzertu hori egiten ari ziren bitartean grabatutakoa izan zen, eta gero Jonek xehetasun guztiak emango dizkigu. Ondoren Miren Aixe izango dugu, Malaspulgaz Lizarraldetik etorriko da, oso proiektu polita egiten ari dute kolektibo eta musika talde ezberdinekin, diska bat Melillako adin txikiko umeei laguntzeko, For the In ONG-ek egiten duen lana edo talde horrekin elkarlanean, ONG horrekin elkarlanean, baina kolektibo asko daude hor sartuta, gero ikusiko dugu. Eta esan dugun moduan, berak Mirenek argibide guztiak emango dizkigu. Eta gero amaieran musikarekin jarraituko dugu, musika on izango dugulako gaur. Aste honetan Zibikanen udaberriko musika zikloaren barne, Iruñako Orfeoiaren aur abesbatzak kontzertu bat eskaini zuen eta gero hor utziko dizuegu. Orain has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridea 1859 urtean gertatu zen Egipton. Mediterraneo itsasoa eta itsaso gorria batzen dituen Suezko kanala eraikitzen hasi baitziren. Honi esker, Afrika eta Asia kontinenteak bereizketa izan zuen eta honekin Europatik Asiara joanten diren itsasontziek ez dute Hego Afrikatik pasa beharrik. Ez dute buelta hori eman beharrik, zuzenago den bide bat daukate, Suezko kanalari esker. Salto egingo dugu 20. mendera. 1928 urtean George Orwell idazle britaniarrak Kataluniaren omenez argitaratu egin zuen eta. Liburu hau berak Espainiako Gerra Zibilan izandako bizipen pertsonaletan oinarritutako kontakizuna da. Ikusi ditzaguna orain gaurko titularrak Aitziber Iturriaren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, hauez dira gaur komunak zizkigun errokuak. Apirilak 25 ditu gaur asteazkena da, albistekin hasteko Uxue Barkosek Nafarroaren ekonomia eta gizarte eredu berriak goraipatu ditu Madrilen Nueva Ekonomia Forumean. Altsasuko gaztean aurkako epaiketa noizko mugimendua etarekin lotzen saiatuta Guardia Zibilak, agentek aurkeztutako dokumentu gehienak 80ko hamarkadatik dira eta defentsari erantzunez onartu dute horietako batek ere ez zuela mugimendu hori etarekin lotzen. Eta honekin lotuta Nafarroako gehiengo sindikala Madrilen izan zen atzo auzipetuei babesa emateko. Nafarroako unibertsitate publikoan
nolako azalak ditugun gaurko egunkarietan eta Diario de Navarrarekin hasiko gara. Lerroburu nagusiak hurrengoa dio. Seme alabek alkola edatea uzten duten gurasoei isunak jartzea babestuko du legeak. Azaleko argazkian Emmanuel Macron eta Donald Trump etxe zurian ikusi daitezke. Azpian titular hau dago: Macron eta Trump eskutik heldutak. Diario de Notiziasekin jarraituko dugu. Letra lodiz nabarmenduta, lerroburu nagusi hau ageri da. Guardia Zibilak etara jo du Altsasuko gertaera terrorismo delitua izan zelari eusteko. Atzo haizeak Nafarroako dantza elkarteak apirilaren 29ko nazioarteko dantza eguna dela eta antolatu duten ekitaldien aurkezpena egin zuen eta azaleko argazkian taldeko zenbait kide ageri dira. Izenburu honek laguntzen du irudia. Asteburu bat dantzan. Euskal komunikabideak ikusi baino lehen, Gara egunkariak dioena ikusiko dugu. Lerroburu nagusian, euskal politikaren gehiengoa Kanbon egongo da maiatzaren 4ean. Argazkian atzo Euroligan izandako partiduaren momentu bat erakusten da. Titular hau dago: Baskoniak Fenerbahtzeren kontrako match bala salbatu du. Orain bai, euskal komunikabideekin jarraituko dugu eta hau da Berri egunkarian daukaguna. Lerroburu nagusian Goian, Eusko Jaurlaritzak ez du parte hartuko Kanboko topaketan. Beherago, LAB, Steilas eta ESK sindikatuetako hainbat kide agertzen dira argazkian eta sindikatuen babesarekin izenburuak laguntzen du irudia. LAB, Steilas eta ESK sindikatuek Altsasuko auzipetuei sostengua agertu diete eta horri egiten dio erreferentzia bai irudiak eta baita izenburuak ere. Bekaldean, hainbat edo berri ezberdinak ditugu lehendabizikoa Arian atalean, halaxe dio. Eskola segregazioaren aurkako lege ekinaldiak lortu ditu sinadurak. Horren ondoan eskuinean, Mikel Sáenz de Buruaga Alabedi irratiko kazetariaren esaldi bat agertzen da. Alabedik egindako lan informatiboaren mendekua da Mozal legearen isuna. Horren azpian, kirolari dagokionez, lana gogor eginda, baina Fenerbahtzeri irabazi dio Baskoniak. Eta amaitzeko bizigiro atalean, Enpar Marko Valentziako irrati telebista publikoko zuzendariaren hitzak ikusi ditzazkegu. Aurrek ez dituzte marrazkiak valentzieraz ikusi 45 urteetan. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Goian Solanaren adierazpen bat agertzen da. Datorren ikasturtean irakasleen eskola orduak murriztuko ditugu haur hezkuntzan eta lehen hezkuntzan. Eta beste bi eduki agertzen dira horren azpian. Gazte sormena sustatzeko berrikuntzak, arte egoitzak eta argazkilatza, grafiti eta kontakizun laburren lehiaketa. Eta ondoan amaitzeko eskuinean Kolina, Untxalo, Gaztelumendi eta Alkaiza alternatiben herriaren berso saioan. Jarraitu dezagun gaurko eta biharko agendarekin. Gaur eta maiatzaren batera arte, Nafarroako 87 establezimendu ezberdinetan ekitaldi gastronomiko bat ospatuko da. Kroketaren 2. astea. Kroketa berezietaz disfrutatzeko aukera bikaina. Gaur eta maiatzaren 11 arte Ingurumen Hezkuntzako Museoan emakume nekazariak, eskubideak eta errealitateak izenburua duen erakusketaz disfrutatzeko aukera ere izango da. Sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 5:00 Sanduzelaiko liburutegian umeentzako tailerra ipuinen irakurketa eta ilustrazioaren inguruan. 6 urtetik gorako aurrendako da eta sarrera librea da. Gaur arratsaldeko 7:00 Ingurumen Hezkuntzako Museoan hitzaldia euskeraz. Landareak lantzen liburuaren aurkezpena egingo da eta landareen kontsultategia zuzenean eskainiko da ere. Gaur arratsaldeko 7:30 Burlatako Euskal Herria Peñako aste kulturala jarraitu egingo du. Gaur tailerra, jaiak eta generoa landuko dituen tailerra. Arratsaldeko 7:30 esan dugun moduan,
eta sarreraren xehetasunak kontsultatzeko hobe beraien webgunera jotzera edo beraiekin harremanetan jartzea. Bihar arratsaldeko 7etan ESIC Nafarroak jardunaldi irekiak eskainiko ditu. Marketing eta negozio eskola da, eta hori bai jardunaldi ireki horietaz disfrutatzeko edo hara joateko inskribatu beharra dago. Horretarako esic.edu web orria bisitatu. Gaur Nafarroan ateri eta ostartekin zeruan, ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin. Temperatura maximoak asko jaitsiko dira. Ostegunean egunaren lehenbiziko partean tarteka lainotxo egongo da. Ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin. Gauean hegoaldera aldatuz joango da haizea, temperatura gutxi jaitsiko da. Berriekin pasako gara orain. Ea zer daukagun Eguesibarren. Sarrigurengo festa nagusietan txupinazoa jaurtitzeko edo botatzeko aurkeztu ziren 5 hautagaietatik epaimahaiak 3 aukeratu ditu. Alde batetik Sarriguren kantuz irabazi asmorik gabe euskal kantuak karriketan kantatzeko ohitura berreskuratzeagatik, bestalde Singenium Team aurrendako robotika taldea dena eta nazioarteko txapelketara joango dena, eta 3. hautagaia Kaldiz Lasaias, desgaitasunari arreta integrala eskaintzen dion zentroa denon arteko elkar bizitza normalizatuz. 3 hautagai horietatik bat aukeratu beharko da eta horretarako bozketa egiteko aukera izango da apirilaren 25 arte, gaur arte. Udalaren webgunean zintzilikatu den esteka baten bitartez egingo da bozketa hori. Aste honetan liburuaren eguna izan da, pasaren asteleanean izan zen, eta Eguesibarrek ere ospatu egin zuen. Izan ere, udalak Olazko eta Sarrigurengo liburutegietan aurkitu daitezkeen berdintasunaren aldeko liburu gida bat sortu du, udalaren webgunean kontsultatu daitekeena. Bestalde, Eguesibarrekin jarraituz, udalak maiatzaren 25erako eta ekainaren 1erako 16 eta 30 adinen arteko neska mutilei zuzendutako tailerrak antolatu ditu eraso sexistarik gabeko jaien alde izenburupean. Parte hartzeko tailer hauetan faseko gazte programan inskribatu beharra dago, maiatzaren 8 eta 18 bitarte. Eguesibar alde batera utziz, Galarko zendearekin jarraituko dugu. Eta Galarko zendean hau daukagu. Udalak zirkulazioaren gaineko zergaren 2017 urteko ordainagiriak igorri ditu eta borondatez ordaintzeko epea maiatzaren 20an bukatuko da. Ordainagiria helbideraturik duten herritarrek ez dute inolako kudeaketarik egin behar. Hori bai, ordainagiria jasotzerakoan, arreta handiz aztertu edo irakurri beharko da, eta akatsen bat aurkituz gero, udalari horren berri eman lehenbailen. Udalak bizitza kalitatea hobetzeko, garatzeko eta babesteko proiektuak eta ekintzak diruz laguntzeko deialdia zabaldu egin du. Eskaerak ekainaren 20 arte bidali daitezke. Nazioarteko kooperaziorako sentsibilizazio eta hezkuntza programak Galarko zendean gauzatzeko diru laguntzak ere eskaintzen dira. Eskaerak ekainaren 20 arte aurkeztu daitezke.
eta Etxaurirekin jarraituko dugu orain. Apirilaren 25ean gaur, Orkoien Oltza Zendea Etxauribar eta Oiaren udalerrien euskaraldia ekimenaren inguruko saioa egingo da Etxaurin. Konkretuki talde motorrei laguntza eskaintzeko, honen inguruan aholkuak emateko eta egitasmoa martxan jartzeko lehen urratsak lantzeko irizpideak emateko. Iruñearekin amaituko ditugu Iruñerriko albiste hauek. Iruñeako udalak hautafrogak ditu euskal kulturan espezializatutako teknikari lanpostu baterako. Deialdia bikoitza da, alde batetik langileei formakuntza eskaintzeko eta bestalde aldi baterako pertsona bat kontratatzeko. Eskaerak aurkezteko epea apirilaren 30ean amaituko da bientzat, eta informazio guztia apirilaren 19ko Nafarroako agintaritzaren 75. aldizkarian kontsultatu daiteke. Iruñako udalak 7 lorategi figuratibo diseinatu ditu eta hiriko zonalde berde ezberdinetan ipini ditu, koloretako auzoak deituriko programaren barne. Proiektu honetan, hiriko ikastetxe ezberdinek hartu dute parte. Ingurumen hezkuntzako museoak Iruñan emakumeen papera baserrian aztertu duen ikerketa bat aurkeztu egingo du. Bihar izango da aurkezpena arratsaldeko 7etan, han bertan museoan eta sarrera librea da. Maiatzak 8 eta 11 bitarte, gaua gizarte postkapitalista bat ikuskatzen lo egiten dugun bitartean izenburua duen instalazioaz disfrutatzeko aukera izango da. Danimarkako Hello Earth konpainiaren lana da eta zitadelan ipiniko den karpa edo estalki bat da non publikoak lo egingo du. Gauero, 30 pertsona esperientzia hau biziko dute taldeko 5 artistekin. Sarrerak 10 euro balio du eta afaria eta gosaria eskainiko dira ere. Oheak izango dira eta parteideek soilik lozakua eraman beharko dute. Iruñako alkateak, Joseba Sironek, hezkuntzaren aldeko nazioarteko astea bultzatzen duten erakundeen ordezkariak hartu ditu. Konkretuki, Madre Coraje erakundeko Laure Irurtzun eta Alazne Guruzeaga. Orain dela aste batzuk Alazne izan genuen hemen eta honen inguruko elkarrizketa egin genion. Baita Fabreko Celia Pinedo hartu du Asironek eta aste hau nazioarteko hezkuntzaren astea igandean amaituko da, apirilaren 29ean. Aurten nahitaezko desplazamenduak egin behar dituzten pertsonetan zentratu da gaia. Bihar gainera urtero egiten den mobilizazio handia izango da Iruñean, munduan eskolarizatu gabe dauden 274 adin txikikoek hezkuntza izatearen alde. Gaztediaren etxeko aholkularitza juridiko 7 aholkularik denak Nafarroako Unibertsitateko ikasleak direnak, zuzeneko praktikak emandako 30 orduak egiaztatzen dituzten diplomak jaso dituzte. Eta honekin amaitzen dugu Iruñerriko albisteak. Nafarroa mailan 2 berri hauek ditugu. Ostegun honetan bihar musikatzen eguna estatu mailan burutuko den ekitaldia dela eta herri, hiri eta auzoetako zentro ezberdinak kalera aterako dira musika arloak hezkuntzan duen garrantzia erakusteko. Adibidez, Tafaiak ospatu egingo du eguerdiko 12etan herriko udaleko enparantzan ikastolako 125 ikasleekin bigarren hezkuntzako institutoarekin batera, hortik 100 ikasle baino gehiagorekin. Emanaldia eskainiko dute musikari merezi duen balioa emanez. Eta amaitzeko, atzo Madrilen Nueva Ekonomia Forumek antolatutako hitzaldian, Barkos lehendakariak Nafarroak 2015 urtean irekitako garai politiko berriaren garrantzia nabarmendu zuen, egun foru gobernuari eusten dioten 4 indar politikoek asmo handiko programa akordioa adostu eta Nafarroako gizarteari garapen handiagoa ekarri dioten politika sozialagoak
eta barneratzaileagoak egiteko gai zirela frogatu zutenean esanez. Honez gain, foru komunitatean epealdirik egonkorrena zabaldu dela, krisia hasi zenetik adierazi egin du Barkosek. Eta haren iritziz, Nafarroa oparoago eta solidarioago, pluralagoa ere eta lehiakorragoa eraikitzen laguntzen ari da. Bi zaintzaile behar dira Iruñan, adineko jendea zaintzeko, osasun arloko erizaintza ikasketak eskatzen dira eta animatzaile tituluak ere izatea baloratuko dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio, kurrikuluna bidali, trabaja con nosotros abildua, soleraasistencial.es helbidera. Karretileroa behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali patricia.gregorio@nortempo.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruña herrian, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali barjubiladosmutilba@gmail.com helbidera. Obra laguntzailea behar da Iruñan, zurgindegi edo antzeko ikasketak izatea eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali oiane.burgi@randstad.es helbidera. Elektrizista behar da Iruñan, elektrizitate ikasketak edo antzekoak eskatzen dira. Aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali patricia.gregorio@nortempo.com helbidera. Sukaldaria behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali erdirrotxa@gmail.com helbidera. Zerbitzaria behar da Iruñan, ez dira ikasketarik eskatzen, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali erdirrotxa@gmail.com helbidera. Tornularia behar da Iruñan, mekanizatuaren lan ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali ofertasbi@navarra.es helbidera. Sukaldaria behar da Burlatan, ostalaritzako ikasketak edo 8 urteko esperientzia eskatzen da. Aldi baterako kontratu eginen zaio 1.300 euro hilabeteko 14 ordainketekin. Kurrikuluna bidali loga@setenasa.es helbidera. Kirol denda baterako saltzailea behar da Iruñan, saltzaile teknikak eta kirol arroparen jakintza baloratuko dira. 6 hilabeteko aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali i.anduaga@ternuagroup.com helbidera. Iturgina behar da Iruñan, derrigorrezko 2. hezkuntza eskatzen da, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali oferta de empleo fontanero@gmail.com helbidera. 3 agente komertzial behar dira Iruñan, batxilergoa edo goi mailako ikasketak izatea beharrezkoa da. Merkatal kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali pamplona@compral-alquilando.com helbidera. Kontablea behar da Iruñan, ade administraritzako goi maila edo antzeko ikasketak eskatzen dira, aldi baterako kontratu eginen zaio. Kurrikuluna bidali recruitment@britishschool.co.uk helbidera. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu, bidali mezua lanpolsa.xaloa@gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu,
Bisita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Don Esteve.